Josemari Gorroño, Gernika Lumoko alkateak, Herri ohar edo Bando Bitartez, Jai Patronalak, Gernika Lumoko Andramari eta San Roque Jaiak, bertan behera gelditu direla gogorarazi du. Osasun agintarien gomendioak ikusita, diño Josemari Gorroño alkateak, eta COVID-19-aren -e intzidenziaren aurrean kutsadura fokuak zaiezteko, eta bizilagunen eta bizitarien osasuna zaintzeko jaiak bertan bera ustea, dekretatzen da. Alkateak Josemari Gorroinok dei berezi egiten die herritar eta bizitariei egoera honen aurrean ulermenez eta era arduratsuan joka desaten eta bosgarren kutsatze boladarekin bizi dugun osasun egoerak alik eta azkarren atzera egitea nahi du Josemari Gorroño Gernikalumoko alkateak. Guztiok desio dugun normaltasun osoa berreskuratzea lortu dagigun. Dino Josemari Mari Gernikalumoko alkateak.